Jende guztientzako izango da ezaguna nola Flixa geoparkean, Zumaian bereziki, sekulako garrantzia izan duen, ez? Azkeneko urteetan arlo zientifikoan eta inkluso arlo turistikoan ere, ia internazionalki kokatu egin duelako. Baina Flixak berak, pixka bat zaharragoa da beste Flix bat, aspalditik baliabideak eman dizkio Zumaiari eta kasu honetan, aitzuriko punta inguruan, sakoneta punta inguruan azaltzen den Flix hori, Flix karetsu, tupatsu hori, azkenean bere jarraipena egiten du barnekaldetik eta azaltzen zaigu hemen atzean. Bere garaian, 20. mendearen hasieran edo pixka lehenagotik, zementuak egiteko erabili izan duzena. Hortaz, Flixak gaur egun baino aspalditik eman dizkio baliabideak Zumaiari, kasu honetan industrialki garatzeko. Konturatu zian momentu batean, hemen azteratzen zen tupa edo marga oso egokia zela zementuaren industriarentzat. Harri honen sorrera erlazionatuta egoten da kareharriekin, baina behar du kondizio berezi batzuk eta orduan metaketa oso fin batean nahasten da kareharria eta lokatz antzeko hauts batekin. Eta horrek ematen digu tupa, marga. Oso homogeneoak izaten dira, harri biguinak dira. Eta orduan hori da kalzinazioan, prozesuan, ematen diguna harri egokia edo sustantzia egokiena gero txikitzean zementu bihurtzeko. Gainean, hemen suertatu zen, nahiko gertu Aizarna aldean lignitozko mehatze batzuk zeudela. 1854an eman zen lehen meategiaren kontzesioa, justu gainera hemen atzen daukagun Katremina edo Mina sin nombre erentzat izan zen. Lignitoa ateratzen zuten hemendik, harrikatz mota bat, oso botere kalorifero gutxi duena, baina oso aproposa zena Ibainarrietako harrobietan sortzen zen turpa edo marga erre eta zementu hidraulikoa, iraulika edo kare hidraulikoa deitzen dena ustiatzeko. Zergatik hemen? Nola iritsi izan halako industria honea? Lehenengoz, zementoa Gipuzkoan sartu zutenek inglesek izan zian. Eta sartu zuten Gerra Karlistaren arloan. Sartu zuten konkretuki Donostiako defentsak babesteko eta konpontzeko. Eta gero badakigu Iraetan fabrika bat jarri zutela merkurioa garraiatzeko egiten zituzten ontzi batzuk egiteko. Norbaitek lotu zuen zementoaren teknika eta hemen azaltzen zian harri berezi hauekin. Eta lan hortatik edo konfluentzia horren ondorioz, teknika ezagutzea, kokapena aukeratzea eta harria bilatzea hortik hasi izan Zumaiko zementoaren historia. Nik usten dut inguruan bazebela alde zientifikotik jotako jendia nahizuna sustatu pixkat industria. Ez dut uste kasualitatea nik Iraetan fanderia bat egotia. Eta fanderia zen pixkat olaren ondorengo paso industrial bat. Horren ontzian personak iniziatiba batekin zerbait berri egiteko. Korta Zubimendi eta Lina Zisoro. Dia 3 pertsona bultzatu zuena aurrenengo fabrika jartzia. Oso urreti zebilen Nikolas Gurrutxaga bat, eta Uriartetarrak ere urruti ez, zebea jaizian Karrobilen Jabiak. Txibuan, Jose Vicente Etxeberria, ez Arranzabaltarrabea, oikidean berriz bazian, alberditarrak lehen hasi zianak, gero Olabe, Olaizola, etorri zian. Horiek izan zian pauso ematzuten enprendedoria. Hasieran lehenengo urtietan gauza garrantzitsua zen energia. Egositako harri hori txikitzia, txikitu da xeetzia. Erabiltzen zian errotarria mugitzeko aprobetxatu zian olazarrak. Eta Borniolauek nun zeuden, zestuan Lili, Bekola, Granadarrekan, Iraetakoa eta eukiko Igartzako ola. Horiek izan zian gede materiabilizionek. Importantea zen toki askotan egotia karia egiteko tokiak, eskabilak. Aprobetxatu zuen horretako. Azkenian da erretzia kareharria lignituakin eta margakin. Orduan, azkenian antzeko prozeso bada. Labiak egongo zian toki batian, eraman behartzen materiala ara, geho han erre, geho handik eraman ilotzeko toki batea, oleta.
eta geho berriz sakotan eraman beste toki batea. Orduan, horrek ematezun lana, ez bakarrik bertan lana itezun jendiai, gehiena zian garraiolariak, ez? Irian eta karruetan eta lana itezun jende pila zeon. Fabrika pizkate itxura modernoa emateko, pizkate produzio razionalagoa egiteko. Lehenengo pausuan garrantzitsuena izan zen Eusebio Gurrutxagak emantzuna. Fabrika hura arruan egin zen, Nuestra Señora de los Dolores izenarekin, eta nahiko famatu izan zen. Gero, Gurrutxagai segika, esango nuke, korta berak berritu zula lehen zeukan fabrika zarra, Beiduako fabrika Uriartetarrak lortu zutena. Beiduen ondoren sortu zen San Jose fabrika Narrondon Arangurentarrak sortuta. Niceto Aranguren sortu zuen. Narrondon bertan, La Zumaiana, fabrika Eusebio Gurrutxagan semiak egindakoa. Eta baita ere 1901 inguruan Arruako La Carmen fabrika, alberditarrak sortua. Zementuaren produzioa atera industrialea egitea bultzatu zuna izan zela obra handi bat Espainian. Isabel Bigarrenaren kanala izenekoa. Madrid urez hornitzia izan zen garai hartan estadu liberalak intzun obra handienetako bat, eta obra handi horrek bultzatu zuen asko amengo zementua pasatzia. Neurri pixka lokal batetik neurri industrial batea, benetako neurri industrial batea. Enpresario hauek pentsatzen due behaien produktua izan behar dula produktu esklusibo bat eta produktu hori registratu behar dela. Orduan momentu batean erabaki zuen Cemento Zumaia marka sortzia. Eta gaina kontrolatzen duen nolakoa izan behar duen Zumaia izendapen hori egokitzeko, ez da? Gutxi gora bera gaur egungo label de kalidaden antzeko zerbait izango litzatek. Esate dute gainean, Aizarnako lignito horiek oso onuragarriak zirela zementoarentzat, zeren bere barruan zenizak usten zituen zenizetan silize kopuru nabarmen bat gelditzen zen. Silizio erre hori margara edo tuparrira igortzen zenean eta hori xehetu, ur selenotsuen aurkako erresistentzia handia ematen zion zementuari. Horrek zer esan nahi du, itsasoko uren erasoa oso ondo jasaten zuela. Zertarako erabiltzen zen iraulika garai hartan, portuen eraikuntzan. Gauza asko daude Zumaian garai horretako zementuak ininda, ze behaiek dudik gabe bultzatze zuen obra publikoa, ze behaientzat negozioa zen. Kontutan izan behar duzu, askotan behaie ziala alkate ere, ze Gurrutxaga izan zen Zumaiko alkate ez dakiz emat aldiz, bere atxa ere bai. Zumaiko dikien hasiera Gurrutxagen zementuak ininda da. Frontoia segurazki, zemento horrekin inda egongo zen, baina batez oso politia ikusten dana da San Juan Itxurri. San Juan Itxurri da garai horretako zementuak inindako obra bat. Burdeoseko itxasadarren erteeran obra batzuekin zia momentu horretan, kanalizazio lanak eta amengo zementuakin inda daude. Kadizea eramatezan zementua erabiltzezan Mediterraneoko toki askotan. Gu badakio adibidez, Alicanteko portuan erabilizala Zumaiko zementua eta beste toki batzuetan ebai. Zumaia zementuen gailena izan zen 20. mendien hasieran. 1901-2 inguru horretan. Hortik aurrera hasi zen ebeheraka. Beste zementu mota bat hasi zalako indar hartzen. Da hori zen zemento porlan. Iraulika zen zemento naturala. Geologian, lurrean, bilatetako materiala aprobetxatzuaz egite zena, beste zer gabe. Porlana berriz egite zioten gehitu beste osagarri bat, puzolana. Fabrikak izten joan ziren. Batzu 1907, 1914, 15, Gurrutxagan ondoren egon zara, San Zinenea, Arruako fabrika, urare 1910an oitzi zen. Eta Zumaiko zemento Zumaia, juntzan pizkanaka, beraka, eta 1900 eta 1912 urtean, Beiduako fabrika itxi zen arte. Eta azkenik, alberditarra sortutako enpresa. Arruan egin zara, La Carmen izenarekin, 1901 edo. Lehenik egite zen zemento naturala edo iraulika. Eta gero hasi zian porlanarekin. Eta izan zen fabrikarik handiena. Azkenean Resolak hartu zuen, eta ia 1980 urte inguruan itxi zen fabrika betirako.
Eta horrekin bukatzen da, esango dugu, hemen Urola Beheko zementuen historia. Zementu gintzak gizun eragina Zumaiko eta hemen Urola Beheko ekonomian, nik uste izan zala batetik lan postu asko sortu ziela. Bai fabrika bertan lan egiten zutenak eta bai garraio, meategietan eta arrobietan lan egiten zutenak. Eta aipatzekoa, Zumaian bertan egizun eragina. Eta nik azpimarratuko nuke Zumaiko portua eman zion bizitza. Lortu zen portuan azpiegitura berriak egitea. Baita ere, zementugileak barkoak behar zituzten, garraiorako. Eta horrek ere, eskerrak horrei ere, ontzigintza berriro hasi zen berpizten Zumaian. Eta ontzigintza lotuta ondoren, motorrak etorri ziren. Orduan nik esango nuke, zementugintza izan zara Zumaiako industrializazioan lehenengo sektore importantiena, eta horren ondoren bezala sortu ziala bai ontzigintza berria eta bai motorgintza. Bai, hombre, pena da, azkenengo urtietan desagertu diala arrasto asko. Orduan, gelditzen den bakarra da, Narrondon dakauna eta Beduan dakauna, besteik ez. Eta orduan hori, espade usaitzen, hor desagertu egingo da memoria bat, nik usten dut oso importantea izan zana gure herrientzat, aberastasuna eman zilona, eta nik usten dut gaur egun zehose baldin bada horregatik da. Nik aipatuko nuke Narrondon daun La Zumaiana, Gurrutxagatarren zementu fabrika izan zana, eta gaur egun handik ikusi lekiena, bere tximini osoarekin, eta eukizitun bi fabrikako hormak eta paretako handikan zutik eta daudela, nik uste mereziko lukela esforzo bat eta alegin bat egitea dizalde dila Zumaiako zementuen historia jasoko duen toki bat, tokik egoki den izango litzake Narrondoko La Zumaiana fabrika zarra.